hemen gaude Hernanin Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik ongizateare plazan, eta egia esan, giro oso atsegina sortzen ari da, eta esan genezake, gaur eta bihar egingo den, eskainiko den egitarau hontan, emango dian edukiak edo landuko dian edukiak erabat lerrokatuak daudela azken urteetan Hernaniko herrian ere egiten nahian lanketa guztiarekin ez. Ongizatea hitz egiten dugun ze importantea den herri osasuntsu bat izateko, herritarrak ere osasuntsu eta ongi bizitzea ez. Ongizatea hitz egiten dugu, ongi egoteaz eta ongizate hortan komunitateak ere ze garrantzia daukan ez. Osasun fisikoa, emozionalaz hitz egiten dugun harremanek, eguneroko harremanek ze garrantzia duten hontan guztian, eta hori argi daukaguna da, erakunde publikoek komunitaterik gabe egin ezin dan kontu bat badala, ez? Komunitateko eragile guztiek ze garrantzia duten gure herrian ongizate hori sortzen. Eta Hernani niko esango nuke eredu badala hortan, zaintza komunitarioan egiten aigan lanketa guztian komunitateak zuzenean parte hartzeko eta batez ere unibertsaltasuna, ez? Herritar guztik aukera eduki dezatela dauden zerbitzu eta ongizate hori bakoitzak dauzkan bitartekoak dauzkala ere irismen hori denek ere modu berean edukitzea, ez? Zerbitzu publikoen zerinak dudarik gabe bada hori, unibertsaltasun hori bermatzea, eta zerbitzu publikoen eta erakunde publikoen ardura ere komunitatearekin batera eta eragileekin batera lan egitea askoz ere lan aberasgarria badalako, ez? Bi egun hauetan egitarau oso osatua badaukagu, egitarauaz aparte nik uste hausnartzeko tartea ematen diguna, hausnartu behar deguna nola bizi gean, nola bizi nahi dugun, eta batez ere zer nolako etorkizuna eduki nahi dugun, ez? Tarte emango digu hori hausnartzeko, eta gero egunerokoan lanean jarraitzeko, erakundarteko lanketa honetan gure herritarrak eta geoni ere hobeto bizi gaitezen. Lehenik eta baina eskerrak eman nahi dizkiot Hernaniko alkateari, Xabier Ertxundiri, izan ere hau guztia ona ekartzeko laguntza asko eskaini digulako eta bide hau erreza izan delako ere beraiekin egitea. Gipuzkoako Foru Aldundian eta Hernaniko alkatea berak esan duen bezalaxe badaukagu anbizio bat eta da eskaintzen ditugun zerbitzuak beste modu batean ere eskaintzeko alegia. Ez gera konformatzen erakunde bezala, orain arte egindakoarekin gauzak desberdin egin nahi ditugu eta berrikuntza politikoan ere sinisten dugu. Hau horrela ikusten dugu errealitate berriak daudela gure lurraldean, errealitate berriak daudela gure herrian eta errealitate horiei erantzun nahi diegu. Errealitateak lehenago existitzen zianak, baina segurazki COVID-aren ondoren indar gehiagoz nagusitzen ari dianak. Eta horiek dira jorratu nahi ditugunak elkarrekin plazaren erdian. Ongizatearen plaza horregatik dauka izena. Zeintzuk dira errealitate berri horiek nagusitzen ari dira. Dira gaixotasun mentala, dira ere bakardadeak, nahi ez diren bakardadeak, adikzioak, teknoadikzioak, eta hainbat horrelako elementu. Horiek guztiek noski daukate zeresana eta zerikusia gutako bakoitzaren ongizatean. Eta ongizate hori danez Gipuzkoako Foru Aldundiak bere buruari ezarri dion helburu nagusia, alegia biztanle guztien ongizate betea, ongizate integrala, horiei erantzun nahi diegu hemen. Hortaz egitarau zabala landu dugu, bi egunetan zehar egingo duguna, momentu honetan adin berri saioa ariketa fisikoarena ari gera lantzen hemen plazaren erdian, ariketa fisikoak zerikusia duelako gutako bakoitzaren ongizatean, baita ere mindfulness ariketak egingo ditugu, gutako bakoitzaren horrek ere ekarpena egiten diolako gure ongizateari, elikadura osasuntsuak, bertakoak, garaikoak, hori ere joratuko dugu, gizarteratzea, teknoadikzioak, nahi ez den bakardadea, gai asko dira, hemen landu nahi ditugunak. Eta ez ditugu nahi landu leku itxi baten, baizik eta plazaren erdian. Edonor, edozein momentutan, gerturatu eta gai hauetaz guztietaz, elkarrekin hitz egiteko eta aztertzeko parada eskaintzen diegu herritarrei geurekin batera. Eta horixe da, Hernaniko herritarrei egiten diegun edo luzatzen diegun gonbitea. Gai hauek guztiak, hain interesekoak direnak eta gutako bakoitzaren ongizatean zerikusi zuzena dutenak, bertan
ikasi, bertan entzun, konpartitu ere, ze horretarako espazio bikaina da. Berreskuratu ditzagun plazak, garai batean zuten zentzu zabalenean, alegia elkar topo egin, eta elkarrekin aritu eta elkarrekin jardu. Hoxe da egiten dugun gonbitean. Eta lurra jakin behar dugu benetan ze tamainan dan garrantzitsua gure bizimoduan eta gure bizikera hau egin ahal izateko. Dato hola simple batzuk eman da, lurra planetan barrenen lurra dana 29 da, oda hirutik bat baina gutxiago da lurra, beste guztia ura izango ditzake. Lur hortan bizitzeko modukoa 70 da, bizitzeko moduko hortan janarik ekoizteko gai dana da 30 eta janarik ekoizten dago 16. Hoi dana aplikatzen bali madeu bat abestiai, ateatzen zaigu mundu hontan zatia dela 1% baino gutxiko. Hau da, gure planetaren 1% baino gutxiko da eusten gatuna. Hau da, gure osasuna, gure janaria eta gure osasuna zaintzen dugu. Orduan, edo zaintzen dugu 1% hori, edo guriak egin. Orduan, oso importantia da jabetzia gure nekazaritzako lurrak zer dian, lantzeko moduko lurrak zer dian, mendik nola zaindu behar ditugun, ze plangintzak egiten ditugun herri lurretan egiten dian lanak egiteko, eta bar. Hori dena da gu eusten gatuna. Eta hori zaintzen espadegu, elorri jo dakau. Orduan, zaindu landuz, hau da beste kako garrantzitsua. Landu gabeko lursailak ez dazkau. Euskal Herria dena guk sortutako paisaia bada. Hau da, Euskal Herrin ez dago metro kuadro bat beare naturala bat. Naturaz guan izango dugu. Amazonasen, edo Indonesian, edo Kongon pentsatu dezakegun bezala. Euskal Herrin guk ikusten dugu guztiak guk sortutakoa da. Guk, gure amonak, oaren amonak, milaka urtetan egindako lanaren ondorioa da guk dauzkagun paisaiak. Horreatikan, ni beti esaten dut, paisaia edo parke naturalak eta esaten ditugunean, gaizki esaten nahi dira. Dia paisaia edo parke kulturalak. Gure kulturak sortu ditu goimenditako larriak, basuak, mendik, hori dana guk egindakoa da. Eta hori da gure ezaugarri garrantzitsuna da. Gure kulturaren ezaugarri garrantzitsuna, denetan garrantzitsuna paisaia. Ez da hizkuntzare ez da garrantzitsuna. Hau da, guk sortu dugun gauza pareik ez dakan bakarra da. Hau da, kultura bat lur batian asentatzen danean, nekazaritza itea jartzen danean, neolitikoan, gure kasuan Euskal Herrin oain dela 6.000 urte, gure kulturak erabakizun, gure herria, gure komunidadiak erabakizun, hemen gehatzea. Aurretikan, biltze ginen, bi horran atzetikan, eizatzen, orduan, momentu jakin batian, erabakitzen dugu lur batian asentatzea, lur hori lantzen hastia, eta horrek ekartzen du gure kultura lur honi lotzia. Baina, lur horren lanketak eman digu aukera gero guk kultura deitzen dugun hori dena sortzeko eta osatzeko eta zaintzeko, hobetzeko eta bar. Orduan, gure kultura, erabat lurrai lotutako gauza bada. Kultura hitza bea, hau da, guk oain kultura bezala ezagutzen dugun hori dena, kultura hitza kultibaretik dago.
Kultibare, lurra landu eta zaindu. Bi hitz horiek, bi esanahi horiek ditu kultibare eta kultura hitza. Orduan, hori izango litzake gure osasuna eta gure ongizatea zaintzeko era garrantzitsuna dela, gure kultura, gure lurra lantzeko era, gure basuak lantzeko era, gure mendik zaintzeko era, eta hor sortzen ditugun lanpostuak, hor sortzen diran laneko sistemak, hortik sortzen diran etekinak eta mozkinak izango dira gero gu osatuko gaituztena, gure osasuna ekarriko dutenak, ezta? Eta bakarra da, hau da, gu daukagun paisaia hau ez da inon errepikatzen. Jatia da hemen garrantzitsuna, jangabe ez dago ezarren. Nire esaten da, zu izatea dakatzu munduko piano jotzaileik onena, baina gozia balina dazkatzu alabak, pianoa jotziari utzi eta janarila bilatzen hasiko zen. Orduan, janarila da garrantzitsua. Eta janariak sortzen du jendarte herri kulto bat. Herri kultua. Euskeraz, kultua esaten dugu jantzila. Jantzila. Hau da, janariak ematen digu aukera gu nor izateko eta gu kulturatik garatzen. Eta jakintza esaten dugu, kultura orokorrai jakintza esaten dugu. Hau da, jaki multzua. Hauek egiten dutena janari. Eta orduan horri garrantzia ematen dugu neurrin izango gara herri jantzi bat, jakintza duna, eta gero erabakik hartzeko gai dana. Buru jabetzan, eta bar. Zati janaria deno dakigu hori, ez da? Oain oso modan daude bertakua, 0 kilometroak, eta bar. Pesoak, Fernando Pesoak esatezun, guk paisaia ikusten dugunean, gure burua ikusten dugu. Guk sortua da horretik. Eta horrek gu bueltan delikatzen dugu. Gure burua airea horrek ikusten. Gure alaban alaba aire, aber ze lur, ze ur, ze arnazteko aire uzten airean, gu guain jaten dugunak arabera arkeratzen eta sortzen airea da. Gaur entzun dut, ez egit batu batek igual entzun dut, gaur ezian Mikel Irujo Nafarroko gobernuko industria sailburuak hitzein du irratin eta esan du beretzako aipatu du nola janari gaietan 0 kilometroa eta oso ondo sartuta dakau eta oso ondo jabetzen gehan hortaz, behar nahiko lukela baitare industrian hola pentsatzi ez da. Hau da, kotxe bat erosten degunean hemen egindakoa izan dela, elektrodomestiko bat erosten degunean hemen egindakoa izan dela, hau da, lanpostu, komunitatea, hau da, pentsamentu bera ez da. Orduan, nila, sentitu naiz pixka eta arro, hau da, industria lanian aireanak, lehenengo sektorea behin daude? Polita, behar gehidun, azalpen. Orduan, bueno, bakigu lurra eta gu lotzen badego, gea, jaten deguna gure lurrekoa balimada, osasuna dukiko dugu. Eta hortarako bi baremo erabili dugu, oso garrantzitsu dira. Bat da bertakua, hurbilekoa. Gu ekoizletikan kontsumitzailea artean dagoen tartia zenbat eta murritzagoa izan orduan eta kalidade horreko elikadura dukiko dugu. Orduan eta tratu hori eukiko dugu baserritzarakin, nekazariakin. Orduan da janaria horrengatikan ordaintzen denan proportzio handigua jasoko du, sortzen dunak eta lurra lantzen dunak. Batetik hori, eta bigarrena sasoikua, garaikua. Momentukua eta hurbilekua. Bi parametro horiek erabili behar ditugu janaria aukeratzen dugu. Horrekin bakarrik ikaragarrizko aldaketa etorriko litzake gure lehenengo sektorea eta gure osasunea. Hor goien dauden ospitaloik gainizka dazkagu.
Eta hori ere pentsatu dut horrek ezeatik anetza. Eta bueno, ja bukatzen hasteko datutxoak eman nahiko nuke, eta da, 1970ko hamarkadan, hau da gure justu aurreko belaunaldin, 70ko hamarkadan, soldataren 65% gastatzen zen jaten. Soldataren 65%. Gaur egun zema gastatzen du jaten. Bat ematen trebitzea, zifra bat ematean. A ber, zein ematzen. Gutxi gora bera, Eguneko 18. Hau da, eguneko 18, beste 82, osasuna ez da beste gauza batzutan gastatzen. 70-etik, 50 urtetan. Ez dala ezarra. Bai, mundua da, bitartian, eraberian, baina... Ez da ezer, hainbeste aldatzeko ez. Hori da, zer gertatu da, ez da. Eta hemen gauza bat jakin behar dugu, eta da... Horrekin batea, lotzen da, momentu honetan daukagu lehenengo belaunaldia aurrekoa baino inteligentzi koefiziente txikikoa daukana. Oda, gure espezian, homo sapiens espeziaren histori guzti jungea gure inteligentzia handitzen, jakintza handitzen, janari honakin, eta orain daukagun belaunaldia da inoiz gertatu ez dana egin duna, eta da inteligentzi koefizientia jetxi da. Janarian kabidadea jetxi bada. Eta hori gaur eduki behar. Orduan, haber ze panorama datorkigun. Ondo gainak supermerkatu handioitako batea hor gastatzen den euro bakoitzeko 15 zentimo bakarrik dikoaz baserritarren gara. Euroko 15 zentimo bakarrik. Beste 85 hor gelditzen dira baita. Eta ogilea zitzeite bali madegu, hau da, pentsatzagun gure Nafarroko eta Arabako nekazaringan, ogilea ekoizten dugu nahi, guk ogilea ordaintzen degunetik eguneko 8 bakarrik izan. Hau da, euro bat ordaintzen degunean ogi bat erosteko 8 zentimo bakarrik duten dira baserritarrak. Hori da gaur egun daukagun panorama. Orduan hor, moztu, elkartu, elkar ezagutu, informazioa zabaldu oso importantea. Azkenean gure kulturaren eta gure lurraren zaintzailea dira. Eta orduan horien batetikan da zaintza gu beraiek zaindu behar ditugu, beraiek lurra zaintzen dutelako gure osasuna zaintzeko. Orduan errotarrean zirkulua ixten ari gea, beraien autoestima ilotzeko, eta baita ere, gu lehen esan ditzen, gure ondoren guai ze uzten ari gean garbi jakiteko eta garbi eukitzeko guk egin dezakegula horren hau.